Ekuazio hau konplikatuagoa da. Zergatik? Lehenengo pausoa eman beharko dugulako. Parentesiak daude. Orduan jakin behar dugu parentesiak nola kentzen diren. Zer egiten da? Begiratzen da aurrera. Hau da, ze eragiketa dagoen. Hemen ez du ezer jartzen. Orduan, ez badu ezer jartzen da, bider, puntu bat da. Jarriko dut puntu bat, eta biderketa dagoenean, hemen azaltzen den bezala, zer egiten da? Bidertu banan bana, banatze probietatea. Banan bana. Orduan, nik hartuko dut hiru hau, eta bidertuko dut honekin eta honekin. Parentesi honetan, ezkerrera begiratuta dago ken bat. Orduan, minus dagoenean, parentesiaren aurrean, zeinuak aldatu behar ditugu. Orduan, barrukoei zeinuak aldatuko dizkiegu, eta joango zaigu ken hau eta parentesi hori ere bai? Orduan, has gaitezen. Jarriko dut 4, eta orain hasiko gea. 3 bider bi ixa, sei ixa. Eta 3 bider minus bat, minus 3. Bueno, parentesia ja kendu dugu. Berdin, sei ixa, eta orain ikurrak aldatu behar ditugu. Zeinuak. Orain zer du? Minus, orduan jarri behar dugu, gehi. Gehi ixa, eta hemen gehi da, orduan jarri behar dugu, ken. Lehenengo pausoa eman dugu, parentesiak kendu ditugu. Bigarrena ez da egin behar, hirugarrena. Egin behar dugu, lehenengo simplifikatu, eta gero hasiko gera ezkerra eskubiri mugitzen. Orduan, hemen badaude antzekoak, bai, ditu 4 eta ken 3. 4 ken 3 zenbat da? Bat. Orduan dugu, sei ixa gehi bat. Ezkerrean. Berdin, hemen zenbat dugu? Antzekoak sei ixa gehi ixa. Ze hori da zenbakizko gaia. Sei ixa gehi bat ixa, hemen bat dagoelako, dira zazpi ixa ken 10. Bueno, ja simplifikatu dugu, orain eramango ditugu ixak dituzten gaiak alde batera. Seguraski, zuetako askok, nola, pasatzen duzuten ezkerrera, nik hori egingo dut. Egokiago izango zete kasu honetan eskubira ateratzea? Sinpleagoa da, baina bueno, hori beharko dugu? Jarriko dugu, sei ixa, marra bat ingo dugu bazpare, argitzeko, mugitzea goazelako batetik bestera. Orain, sei ixa lekuz aldatzen da? Ez, utziko dugu ezkerrean, venga, ezkerrean. Bere ikurrakin? Ez du ikurrik, ba, ikurrik gabe. Orain hau, zazpi ixa ezkerreko atalera pasako dugu. Orduan, zer du hemen ezer ez gehi da? Bestaldera, ken. Ken. Berdin. Hemen zer dugu? Minus 10. Mantendu behar dugu dagoen bezala? Bere ikur eta guzti hemen. Ez dugu ahaztu behar. Minus 10. Eta gero hemen, hau pasa behar dugu eskubira. Zer du gehi bestaldera ken. Orain bai dezakegula batuketak eta kenketak eta ez, hemen jartzen antzeko gaiak simplifikatu. Ba, hasiko gara. Sei ixa ken zazpi ixa, jarriko dut minus bat ixa nahita. Ze jartzen badut minus ixa, liatu gaitezekelako? Nik jarriko dut minus bat ixa kasu berezi bat bezala? Eta minus 10 ken bat, zenbat da? Minusak batu egin behar ditugu, eta ateratzen zaigu minus 11. Eta orain, bai, pasa behar dutela bidertzen dagoena zatitzen. Ze minus bat hori pasa behar dut zatitzen. Minus bat jartzen badut behean, da minus 11 zati minus bat. Eta hori da 11. Hori izango litzateke emaitza, 11. Ez bagendu jarri minus bat, izango genuke era hontara minus ixa berdin minus 11. Hau era desberdinetara egin daiteke, baina era bat da, esatea, minus hau eramango dut hara. Orduan, minus hau hara eramaterakoan bihurtzen da plus. Beste era batera egin daiteke, ez dakit gustatuko zaizun, beste era da. Atatzen minus ixa ezkerrean, eramateko dut eskubira, izango da plus ixa. Eta minus ixa hau pasatzen baldin badut ezkerretara, izango da plus 11. Ikusten duzuen bezala, ixa da 11, hiru kasutan? Berdin da nola egiten duzuen? Jarrita minus bat, edo horrela, edo beste era batera? Orain, konprobatu behar dugu, egiaztatu behar dugu, ea 11 hori zuzena den edo ez. 4 gehi 3 bider, eta jarri behar dut orain, 2 bider 11, ez dut behar parentesirik, ez delako minus. Horra jarriko dut 11, ken bat, Berdin, 6 bider 11 berriro, xaren ordez 11, ken, zer jarri behar dut? 11, parentesirik gabe, gehi 10. Lehenengo zein behar dugu? Ba, bi parentesi hauek. Orduan, has gaitezen, 4 gehi 3 bider, zer egiten da lehenengo? Bider edo ken? Bider, ezta? 2 bider 11, 22. Ken bat, 21. Oain eskubia. 6 bider 11 kendu dezakegu. Ez dago problemarik, zeren ken bat dago, orain jar dezakegu. 66, ken, eta hau zenbat da? Minus 11 gehi 10, minus gehiago daude, batengatik. Orduan ateratzen zaigu minus bat, beraz, parentesia behar du? Ikusten duzue? Minus 11 gehi 10, minus bat. Eta ken aurrean dago. Orain, hurrengo pausoa, biderketak eta egitea. Lehen egin dugu biderketa hori, orain hau egin behar dugu. 4 gehi, 3 bider 21, 73, berdin, eta hemen 76, ken minus zer da? Gehi, gehi bat. Bueno, 4 gehi 73, 77, 76 gehi bat, 77. Beraz, ixa 11 denean, ezkerreko atala eta eskubiko atala berdinak izatea lortzen dugu. Eta soluzio bakarra da, 11.